Errenteria eremu tentsionatu izendatzea albiste bikaina da guretzako. Beste politika publiko batzuk eta herritarren bizi baldintzak hobetzera bideratutako politika publikoak egitea posible dela erakusten duelako. Uste dugu borondate politikoa dagoenean beste gauzak beste era batera egitea posible dela erakusten duela honek, eta Errenteriakoa da adibiderik garbiena. Etxebizitzarena da erakunde publikoak premiaz konpondu beharreko gaietako bat. Milaka eta milaka direlako herritarren bizi proiektuak baldintzatzen, milaka eta milaka euskal herritarren bizi proiektuak baldintzatzen dituelako etxebizitzaren gaiak, bereziki gazteena. Beharra handia da, premia izugarria da, eta beraz azkar ekin behar zaio erantzun bat artikulatzeari. Errenteriako udalak norabide horretan urrats garrantzitsua eman du gaur, baina gogorarazi nahi dugu legea bere osotasunean ezingo duela aplikatu oraindik PNV eta PSEek gobernatzen dituzten jaurlaritzak eta foru aldundiek hainbat lan egiteke dituztelako. Eta beraz, uste dugu aitzakiak jartzeko garaia bukatu dela, ekiteko garaia iritsi dela. Ze aurrekariak ez dira bat ere onak, gogorarazi behar dugu jaurlaritzak lege honi errekurtso bat jarri ziola bere aplikazioa oztopatzeko. Eta orain ez du nahi tentsio eremuen izendapena lurralde osora azkartzea eta zabaltzea. Borondate politiko falta izugarria dagoela uste dugu, eta galdera bat egin nahiko genioke jaurlaritzari. Nola da posible Nafarroan PSEren gobernuak esatea hiru hilabeteko epean tentsio eremu guztiak izendatu nahi dituela, eta hemen PNV eta PSOEren jaurlaritzak esatea hori ezinezkoa dela? Nola da posible lurralde batean egin daitekeena beste lurralde batean ezinezkoa izatea? Berriro diot, gaurkoa albiste ona da, baina premiazkoa da erakunde guztiak norabide berean lanean hastea, eta horretarako borondate politikoa eta bizioa beharrezkoa direla uste dut. Eskerrik asko.